Kaixo, gaur mundu oso txikietan barrena ibiliko gara. Eskala nanometrikora jaitsiko gara. Han, ohiko arau eta lege fisikoek ez dute balio. Eta mundu horretan egiten diren aldaketek eragina dute hemen goian. Nanoteknologiari esker ezaugarri bitxiak dituzten materialak, nanogailu biomedikoak, mikrorobotak edo eguzki panel iraultzaileak garatu daitezke besteak beste. Gaurko saioan Txema Pitarke nanoguneko zuzendari nagusia izango dugu gidari aukeraz betetako mundu txiki eta harrigarri horretan. Has gaitezen! Horrela, oso sinple esan da, nanoteknologia ari garenean, materia eskala oso txikian aztertzeaz eta manipulatzeaz ari gara. Nanoteknologian nanometroa da oinarrizko neurria. Zenbat den hori? Metro baten 1000 milioiren bat. Irudikatzeko, ohiko bihurtzen ari da hile baten lodierarekin konparatzea. Giza hile batek 80.000 eta 100.000 nanometro arteko diametroa du. Nanoa beraz, txikia da, oso txikia. Nanoteknologiak aukera ematen du materialak maila atomikoan eta molekularrean behatzeko eta aldatzeko. Eta hori egiten bada, materialen propietateak alda daitezke. Hau da, ahul dena indartsu bihur daiteke. Arina pixu, edo materialek propietate elektriko eta optiko berriak eskura ditzakete. Grafenoa adibidez, karbono atomo bakarreko lodiera duen geruza batez osatutako materiala da. Hala ere, grafenoa izugarri indartsu eta arina da, eta eroankortasun elektriko aparta du. Ezaugarri horiek oso interesgarriak dira elektronikarako, energian eta medikuntzan aplikatzeko esaterako. Berrikuntza eta nano aurrizkia elkarrekin doaz. Osasunaren arlokoa izan daiteke adibide argi bat. Bakarrik zelula gaixoetara zuzendu daitezkeen nanopartikulak garatzen ari birelako. Beti esan ohi da aldaketa txikiek sortzen dituztela iraultzak. Martxa honetan, nanomunduak irauliko du gure bizitza. Kaixo Txema, ondo? Eso, egunon. Bueno, nano mundua ezagutzeko zu hartu zaitugu. Gidari, zientziak gure mundua ulertzen laguntzen digula, hortan biokados egongo gara ez da, baina nanozientziak zertan laguntzen digu, bereziki? Bueno, nanozientzia berezia da, gauza guztien oinarrian atomoak daudelako. Biziaren sorrera eta garapena ere atomoetan oinarritzen dira. Garai batean, atomoak eskura ezinak zirela zirudien, baina 80ko hamarkadan atomoak banan ikusi, ukitu eta manipulatu ahal izan genituen lehen aldiz, eta horren aurrean ate haundi bat ireki zen gure begien aurrean mundu berri bat gauzak egiteko, eta hori da nanoteknologia. Mundu berri bezain bitxia, ez da? Mundu berri bezain bitxia atomoen mundua delako. Hori da, atomoen eta molekulen eskalan egiten den teknologia, hori da nanoteknologia. Ez da edozein eskala. Eskala berezi bat. Arlo honetan bereziki garrantzitsua izango da oinarrizko zientzia egitea, ez da, lortzeko jauzi hori nanozientziatik nanoteknologiara. Izatez paraleloan egin behar da, ez da sekuentziala ere, ez da lehenengo nanozientzia eta gero nanozientzia bukatzen dugunean orduan egingo duen nanoteknologia, ez da tana paraleloan doa. Hor gertatzen da, fizikaren legeak izatez eskala guztietan berberak dira, baina nanoeskalan, hau da, atomoen eta molekulen eskalan, oso modu
berezian gauzatzen dira. Bitxia da baita ere, hor mundu txiki-txiki, nimino horretan gertatzen dena ikertzeko, makina erraldoiak behar izatea, ez da, hemen nanogunen dituzenak bezalakoak, ez da? Bueno, egia da, tresna erraldoiak behar izaten ditu, baina batez ere, baldintza bereziak bermatu behar direlako, tunel mikroskopioa adibidez. Handia da, batez ere, huts ultraaltua lortu behar dugulako. Bestela, tresnaren muina atomo bakar batzuk dituen makil niminoa da, nanomakila esango genuke. Atomoak gure begiez ikusterik ez dagoenez, orduan itxumakila erabiltzen dugu. Horretan itxuak gara, itxumakila erabiltzen dugu atomoak ikusteko eta gure nahierara antolatzeko ere, bai. Ikusi baino ukitu egiten dituzuela esan daiteke, edo sentitu. Ikusi, ukitu eta manipulatu. Orain ikusi dugun nanozientziaren eta nanoteknologiaren historia horretan, nanogunek badu lekua, ez da? Duela 15 urte sortu zen zentro hau. Bueno, nanogune martxan jarri eta oso denbora gutxira, hasi ginen gauza garrantzitsuak egiten fronte guztietan, oinarrizko ikerketan eta ikerketan aplikatuan ere bai. Orduan handik eta urte betera 2010ean lehen enpresa sortu genuen, Grafenea. Grafenoa bazegoen orduan, baina laborategian egiten zen, baina ez zen industriarako erabiltzen. Aitzindariak izan ginen grafenoa egin genuelako eta merkatura zen hasi ginelako, baina baita oinarrizko ikerketan ere. Gero badaukagu beste gauza bat ere, gaurko elektronikan dena da nanoteknologia, gaur egunko elektronikan dena da nanoteknologia. Hor, gu orain Intelekin etorkizuniko zirkuitu integratuak ikertzen ari gara. Horiek izango lirateken nanogunek 15 urte hauetan egin dituen aurrera pauso edo... Bueno, horiek dira adibide batzuk. Hitz egin dezagun aplikazio praktiko batzuetaz. Adibide batzuk edo gehiago egongo zen izkidak mesedez. Bueno, sarritan ez gara jabetzen, baina eskuartean izaten ditugun produktu asko eta asko nanoteknologiarekin sortu dira. Nanoteknologia sortu aurretik pentsa ezinak ziren gaur eguneko mugikor adimendunak edo konputagailuak adibidez, hori elektronikan, energiaren sektorean hortxe ditugu bateriak eta eguzki panelak, ez eta baterako. Ehungintzan ehun adimendunak eta arlo askotan, nekazaritzan, abeltzaintzan, eraikuntzan, kosmetikan, kiroletan, guztietan dago nanoteknologiaren eragina. Komunikazio teknologietan ere bai. Eta gero medikuntza ere oso garrantzitsua. Eta talde berri bat ere baduzu, ez da? Bueno, eta ireki berri dugun hori talde berria da, iaz irekitakoa, Mariana Medinaren eskutik. Hor nanotresnak garatzen ari gara, nanorobotak, terapietan erabiltzeko, eta botika garraio kontrolatua gauzatzeko ere bai, hor albo efekturik gabe. Nanorobotak robot niminoak dira? Ez.
1976 urteko bidaia fantastikoa fikziozko pelikulan, nano bihurtutako itsaspeko batek giza gorputz barrura egindako bidaia kontatzen zen. Gaur egun, gorputz barrurako nanorobotak badira, baina ez dute ohiko roboten antzik, askoz sinpleagoak dira. Adibidez, berriki sona handia izan duen lorpen batean, gernu maskuriko tumoren 190 deusestea lortu dute nanopartikula autopropultsatu batzuekin. Oraingoz, arratoietan. Beraz, nanorobotek ez dute aurreko mendeko fikziokoen itxurarik. Txikian aritzen dira nanomunduan diharduten ikerketa taldeak, baina sarritan helburu handiekin. Nanomunduaren izaera harrigarriak eta izan ditzakeen aukera berriek erakarrita, Mariana Medina ingeniari kolonbiarrak nanoteknologian sartzeko hautua egin zuen. Orain nanogunen ari da lanean, biosistemen alorrean, eta ikerketa talde berri bat gidatzen du. Lagundutako ugalketan eta minbizi ginekologikoen tratamenduan laguntzeko egitura nanometriko berriak sortzen dituzte hemen. Egitura horiek espermatozoideak eta enbrioiak garraiatzeko erabiliko dituzte, toki jakinetara bideratzeko. Laborategian lortutako jakintza, praktika preklinikoetara eta klinikoetara eraman nahian ari diren talde batzuk daude munduan. Eta gu horietako bat gara. Batez ere osasun ginekologikoan ekarpenak egin nahi ditugu. Gametoak, espermatozoideak adibidez, edo fase goiztiarreko enbrioiak garraiatu nahi ditugu urrutiko kontrol bidez. Lagundutako ugalketaren kasuetan, antzutasun arazoak gainditzeko, kalitate handiko gametoak edo enbrioiak garraiatzeko metodoak ari dira ikertzen nanogunen. Berezko espermatozoide kopurua txikia denean, edo espermatozoideak motelak direnean, gune jakinetara eraman eta gidatzeko, eremu magnetikoak eta urruneko ultrasoinuak baliatzen dituzte laborategi hauetan. Espermatozoideak gidatzeko, helize formako egiturak eraikitzen dituzte, nanorobot gixako batzuk. Espermatozoideekin bat egiten dute eta eremu magnetiko induzitu baten bidez gidatu egiten dituzte toki jakin batera, obulura adibidez. Minbizi ginekologikoei dagokionez, espermatozoideak erabiltzen ditugu minbiziaren aurkako botikak eramateko. Adibidez, zerbixeko minbizia edo obulutegiko minbizia tratatzeko. Obulutegiko minbizia falopio tronpetan sortzen da ovarioetara zabaldu aurretik. Eta giro horretan, espermatozoideak igeri egiteko eta nabigatzeko egokituta daude. Eta nolabait esateko modu naturalean iristen dira. Ikerketan erabiltzen dituzten tresnak gela zurian prestatzen dituzte. Kutsadura mota guztiak kanpoan uzteko diseinatuta dago, eta horretarako hainbat parametro kontrolatu behar dituzte. Temperatura, hezetasuna, argiztapena, airearen presioa. Gaurkoan, 3 dimentsioko egitura konplexuak egin dituzte. Oinarria prestatzeko euskarri bat dugu, beirazko edo siliziozko olata bat izan daiteke. Olata horrek aldez aurretik jalkitako egiturak izan ditzake. Energia jakin batekin irradiatzen denean, 3 dimentsioko egiturak egin ditzakezu. Azken urteotan, laborategian egin duten lanak erakutsi du, ikerketa ildo hau eraginkorra dela. Aurrera begira erronka handiak dituzte begibistan. Garrantzitsua da hurrengo pausua ematea. Tresna hauek animalietan eta beharrezkoa denean gizakietan frogatu eta balioztatzea. Terapia hauekin lagundu ahal izateko. In vitro fasean lortutako emaitzak ikusita, nanobiosistemen taldea laster hasiko da animaliekin entseguak egiten.
eta dagoeneko akordioak lortu ditu Euskal Herriko zenbait osasun zentrorekin ikerketa fase klinikora eramateko. Bestetik iraultza teknologiko berri baten erdian gaudela ere esan daiteke, ezta? Iraultza kuantikoa, bi mundu hauek, nanomundua eta mundu kuantikoa oso lotuta daude, ezta? Mila berdinak direla esate ere zilegi da. Bueno, era bat lotuta, teknologia kuantikoetan oso garrantzitsua delako nanoeskalako obiektuak banan kontrolatu ahal izatea. Nanofabrikazioa eta mikroskopia aurreratuak ere behar dira, eta temperatura ikaragarri basuak ere bai. Hau, atomoak erabat geldirik egon daitezen, geldirik biberaziorik gabe egon daitezen. Eta hori guztia hemen nanogunen daukagu. Horretik hau leku egokia da, arlo horretan lanean egiteko. Kuantikan aritzeko, eta ari zarete, ezta? Irakurri dudanez, instalazio berri bat ari zarete, zuzendu oker esaten badut, txip kuantiko berri bat fabrikatzeko edo ekoizteko, ezta? Horize da. Nolako izango da txip hori? Azalduko dizut pizka bat. Lehenengo, dorre kuantikoa da, orain horitze egun hauetan, hasiko dira eraikuntza lanak, eta urtea bukatu aurretik bertan egongo gara. Eta bertan egongo gara, Quantum enpresa britainiarrarekin elkarlanean, hor bertan hardware kuantikoa egingo dugu. Hau da, txip kuantikoak diseinatu, balioetsi eta garatuko ditugu. Eta teknologia hori abantailatsua izango da, hor gaurko elektronikarako urteetan garatu diren siliziozko plataformak erabili ahal izango ditugulako. Beraz, teknologia kuantikoen usta edo laister jasoko dugu, baina ziurrenik gertuen ditugun emaitzak izan daitezke nanomaterialenak, ezta? Orain arte, nanomaterialena izan da gehien erabili dena. Hor nanoeskalan egituraturiko material berriak sortzen ditugu. Hor ere, erabiltzen da neurri handi batean industria adimendunaren arloan. Orduan, material horiek sortzen ditugu propietate berriekin. Hor ekoizpen prozesu jasangarriagoak ere bai. Hor ere egiten ditugu ere bai estaldurak, nanoeskalakoak, hau da materialen gainean, atomo bakar baten lodierako geruzak jartzen ditugu, eta geruza egiten dugu estaldura, horrela materialak propietate berriekin hornitzeko. Eta bereziak. Eta gero, badago, hortze ditugu ere bai, bidimentsioko geruzak eta horien kombinazioak. Hori oso berria da. Atomo bakar baten lodierako grafenoa bezalako hainbat geruza ezberdin kombinatu ditzakegu lego batean bezala, bata bestearen gainean jarri, eta horrela nahi ditugun propietateak gauzatu daitezen. Hori nanogunez sortu genuenean etorkizuna zen. Orain hortxe dago. Hirude inprimagailu honetan giza arteria baten erreplika inprimatzen ari dira. Material hibridoz egindako 3 geruza inprimatuko dituzte. Giza arteria erreal baten ehunen egitura eta funtzionalitatea simulatzeko. Tartean, urrezko nanopartikulak erabili dituzte. Zik biomaguneko laborategietako batean gaude. Hemen biomaterialak eta material berritzaileak ikertzen dituzte. Gure helburu nagusia hori izango litzateke material hauek sortzea, gorputzeko ehunak eta organoak laborategian imitatu ahal izateko. Orduan, adibidez, arteriaren eredua edo biriken eredua edo bihotzaren ereduetan ari gera lanean. Hau da laborategian sortu duten arteria eredu bat. Helburua da, etorkizunean ikerketarako erabiltzea in vitro sortutako organo eta ehun egitura horiek. Adibidez, giza organo osasuntsu baten biologia ikertzeko, edo gaixo dagoen organo bat laborategian sortu eta aztertzeko. Aplikazio azkena edo helburu nagusia izango litzateke hainbat farmako edo
ikertzea, ea eraginen bat eukiko luketen gaixotasunak sendatu alizateko, eta bar, orduan terapiak eta farmakoak ikertu alizateko. Zik Biomagunen, giza eunak simulatuko dituzten material berritzaileak sortzeko ikertzen ari dira, baina hori baino gehiago lortu nahi dute. Gure gorputzako organo gehienak dinamikoak dira, alegia mugitu egiten dira. Horregatik sortu dituzten eunek kanpo estimuluei ere erantzun behar diete. Adibidez, arna sartzerakoan birika mugitu egiten dira, edo bihotzek taupadetan indar mekaniko batzuk eragiten dituzte, eta azkenan erronka da prozesu dinamiko hauek laborategian ikertzea. Ze orain arte ikerketa asko zentratu da eunak in vitro edo laborategian sortzen, baino ez dira mugitzen edo ez dira indar mekaniko hauek erreproduzitzeko gai. Giza arteriek 3 geruza ezberdin dituzte, kanpokoa, erdikoa eta barrukoa. Eta 3 geruza horiek simulatzeko material hibridoak sortu dituzte laborategian. Arteriaren kanpoko geruzari kanpoko tunika esaten zaio, eta ehun hori sortzeko urrezko nanopartikulak erabili dituzte. Arterien tunika adventixa imitatu alizateko nanopartikulak dituen tinta bat, inprimatzeko erabiltzen dugun tinta bat sortzen dugu. Horretarako urrezko nanomakilak eta material organikoak edo polimeroak nahasten ditugu. Hain zuzen ere, urrezko nanopartikula horien bidez lortu dute eunei dinamismoa ematea, arterietan gertatzen diren pultsuak simulatzea. Horretarako, nanoeskala duten urrezko partikulak polimerozko sare batean txertatu dituzte. Kasu honetan, bastoi formako urrezko nanopartikulak erabili dituzte, argi jakin batekin irradiatzean, beroa sortzeko gaitasun handia dutelako. Gure kasuan, nanopartikula hauek eta urrezko nanomakilak konkretuki nanoberotzaile gisa erabili ditugu, non laser batekin irradiatzerako orduan berotzeko ahalmena duten. Orduan, laser hau pultsatu edo piztu eta itzaltzen badegu eta nanopartikulak polimerozko sare batean txertaturik badaude, polimeroaren uzkurdura eta edapena kontrolatu dezakegu. Horrela, arterien pultsazioa edo prozesu dinamiko hau laborategian edo in vitro erreproduzituz. Urrezko nanopartikulak berotzen direnean, inguruan duten polimerozko egiturari eragiten diote. Material hori edatu eta uzkurtu egiten da, eta arteriaren pultsua, mugimendu errealak erreplikatzen ditu. Horrela, 3 dimentsioko ereduak 4. dimentsio bat eskaintzen du, denboran aldatzeko gaitasuna. Giza arteria baten egitura simulatzeko, giza arteria erreal bateko zelulak erabili dituzte. Horiek arteriaren erdiko eta barruko geruzetan txertatu dituzte. Arteriaren barruko geruza sortzeko, giza zelula endotelialak erabili dituzte. Geruza bakarreko euna da. Erdiko geruzaren egitura edo matrizea sortzeko berriz, txerriaren arteriak erabili dituzte. Guk txerrietatik arteriak jasotzen genituen eta txerri zelulak kendu. Eta orduan geltzen ginen material batekin euskarria emango ziola guk erabiltzen genituen giza zelulei, baino arterien jatorrizko elementuak, proteinak eta bar zituena. Egitura horretan txertatzen dituzte giza zelulak. Horrela lortzen dute erdiko geruza sortzea. Azken 4 urteetako ikerketak emaitza onak eman ditu, baina oraindik ez da amaitu. Ahalik eta erreplika zehatzena egitea helburu. Nik esango nuke fluxua bertan sartzea, orain imaginatu ditugula gure egitura geruzanitzak zeluen hazkuntza medioan, eta 37 gradutan, baino ez degula odola edo beste moduko likidorik bertatik txertatu.
Orduan, urrengo pausoan nik esango nuke hori izango litzatekeela. Bioinprimaketa bidez, ehunak eta organoak sortu ahal izatea lorpen handia bada, nanopartikulak erantsita aurrerapen are handiagoa egitea lortu dute, giza ehun ereduei mugimendua ematea. Egia da gizarteak batzuetan errezeloz begiratzen diela teknologia berriei edo ulertzeko zailak diren aurrerapen teknologikoei. Ezakit, nanoteknologien kasuan hori ari da gertatzen? Hori normala da. Teknologia berrien aurrean kezka izatea normala da. Gure ardura da segurtasuna bermatzen duten araudiak garatzea eta errespetatzea, ez da. Araudiak aipatu dituzu, ez dakit arlo honetan badagoen propio egindako araudirik edo legerik? Araudiak badaude noski, baina sektoreka batez ere. Hau da, elikagaigintzan, sendagaietan, kosmetikan, horrela bermatzen dugu, merkaturatzen diren produktuak seguruak izatea, beti kontsumitzailearentzat eta ingurumenerako ere bai, ez da. Zer aurrerapen edo aplikazio ikustean gustatuko litzaizuke? 15, 20, 30 urte barru. Orain bai erabili behar duzula imaginazioa. Gizartearen erronkak zeintzu dira. Planetaren jasangarritasuna, energia, ura, medikuntza, nik nahi nukeen nanoteknologiari esker, nanoteknologiaren bidez, erronka hoiei aurre egiten laguntzea. Ziur nago gainera, nanoteknologiari esker fronte askotan aurreratu ahal izango dugula. Ekoizpen prozesu industrialetarako material hobeak izango ditugu, prozesu horiek jasangarriagoak izango dira, beti esaten dugu nanoteknologia jasangarritasunaren gakoetako bat izango dela. Gero energiarekin beste horren beste, nanoteknologia gainera energiaren eraldaketa ahalbidetuko du, energia mota batetik bestera aldatzeko ahalmena izan dezagun, eta gero medikuntza ere hor dago. Medikuntzan nanoteknologiaren eragina oso handia izango da, hor bereziki handia izango dela uste izango nukenik, kasuetasunak beti egongo dira. Oraingoak ez badira beste batzuk etorriko dira. Hori saihestezina da, baina behintzat fizikalitateari behiratu behar diogu. Eta, hor medikuntzan azken hamarkadan asko aurreratu dugu. Oso azkar gainera, baina ondino bidea luzea da eta asko dago egiteko. Egin duguna baino askoz gehiago dago egiteko. Eta gero... Oso baikor ikusten zain. Medikuntzan bai, eta gero teknologia kuantikoak. Ez dezagon aztu hori. Horiek ere nanoteknologiari esker garatuko dira. Mundu txikia bezain aukeraz betea, ezta? Nano mundu hori, ezta? Eskerrik asko gidari izateagatik. Eskerrik asko zuei. Mundu txikietan barrena ibili gara gaur, baina zer da txikia, zer da handia? Konparazioak eginez ideia bat egin genezake, eta webgune honek laguntzen du unibertsuaren osagaien eskala irudikatzen. Txikienetik handienera edo handienetik txikienerako bidaia egin daiteke zuma erabiliz. Bidaia oso luzea da, ezagutzen den neurririk ñimiñoenetik, teleskopiorik aurreratuenak erabiliz, gizakiaren begirada iritsi den tokirik urrunenetaraino, unibertso ezagunaren mugan. Eta harago, zer dagoen oraindik ikusten ez dugun arren, horrek ez du esan nahi, bidaia han bukatzen denik, ez da gutxiago ere. Datorren astera arte, agur!